Gernika Lumoko udalak iparagirrekaleko bidegorria berriro diseinatuko du. Datorren astean hasiko dira kale horretako mugikortasuna berriro diseinatzeko lanak, segurtasuna handitzeko helburuarekin. Irtenbidea egungo bidegorria espaloi aldatzea da, orain igarotzen den espaloia ez delako hain egokia. Izan ere, bidea eten egiten da zati batzuetan, kaleak eta garajeen irteera gurutzatzen direlako eta honek txirrindularien hainbat istripuera egiten ditu. 445 metroko luzera duen adar hori trenbidearen paraleloan doan espaloira eramango da eta asfaltozko aglomeratu gorriz egina egongo da. Horrez gain, espaloia bizikletentzako bidezka, aparkalekuak eta errepideko bibide ere egongo dira. Semaforo berria ere jarriko da, lehendik dagoenarekin sinkronizatuta egongo dena segurtasuna bermatzeko. Zoruaren hobekuntzarekin amaituko diren lanek, 181.725 euroko aurrekontua dute eta urte amaierarako amaituta egongo dira.